Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, lehenengo, Aitziber Garmendia izango dugu Sortzenetik. Ondoren, Borja Goitia izango dugu Elkar Fundaziotik 18. ipuin eta ilustrazio lehiaketari buruz hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1616an, Eliza Katolikoak debekatu egin zuen Kopernikoren liburua, non esaten zen lurra ez zela unibertsoaren zentroa. Gorpuz erutiarren translazioa zuen izena liburuak. 1506an hasi zen idazten eta Nikolas Kopernikok teoria heliozentrikoa garatu zuen obra hartan. Ordura arteko pentsaeren aurka, berak esan zuen lurra eta beste gorputz zerutiarrak zirela eguzkiaren inguruan biraka zebiltzanak, eta ez alderantziz. 1553an argitaratu zen, autorea hilostean. Paulo Bosgarrena aita santuaren aginduz liburu debekatuen zerrendan sartu zuten, fede kristauaren aurkakoa zela iritzita, naiz eta Clemente Zazpigarrena aurreko aita santuak Kopernikoren teoriarekiko aurkakotasunik izanez. 1922ko egun berean, prostituta talde batek matxinada hasi zuen etxejabeen aurka Mexikoko Veracruz hirian. Errenta altuegia zela eta koltxoiak errez kaleak moztu eta greba hasi zuten. Hiriko maizter gehienak batu ziren. Maizterren sindikatu iraultzailea eratu zuten. 15 urteren ondoren, 1937ko martxoaren 5ean, Matxitxako lurmuturreko itsasgudua izan zen armada frankistaren eta gudarien artean. Eusko Jaurlaritzarentzat arma kargamentua zekarren galdamesontzia eskoltatzen ari zen Gipuzkoa, Bizkaia, Nafarroa eta Donostia armatutako arrantzontziei eraso egin zien frankisten Kanarias gurutzontziak. Borroka gogorrena Navarrak izan zuen, urperatu arte egin baitzuten borroka. Gudari batzuek, Ambrosio Sarasola lehen ofizialak kasu, nahiago izan zuten borrokan segi eta ontziarekin urperatu. Bizirik atzemandakoei indultua eman zieten erakutsitako ausardiagatik. 5 urteren ondoren, 1943an, Turingo Fiat automobilgintza plantan greba hasi zuten milaka langilek, gerran zen Mussoliniren erregimena kolpatuz. Greba bizkor zabaldu zen Italiako beste gune industrialetara, eta egun gutxian 100.000 ziren greban zeuden langileak. Mussoliniren amaieraren hasieratzat hartzen du historialari ugarik greba hau, eta handik 6 hilabetera, irailean Alemaniak Italia okupatu zuenean partisanoek armak hartu zituzten. Bukatzeko, 1960ko martxoaren 5ean, Ernesto Che Guevararen argazki ikonikoa egin zuen Alberto Kordak. Bezperan Habanako portuan itsasontzi batean izandako leherketan hildako marinelen hiletan izan zen. Argazkilaria Revoluzion egunkariarentzat ari zen ekitaldia jarraitzen. Irudia argitaratu gabe egon zen, Che hil eta iraultzaren martiri bilakatu zen arte. Jim Fitzpatrick artista irlandarrak argazkia editatu eta irudi bilakatu zuen. Sinbolo honen gehiegizko erabilerak askotan edukia disitxuratu badu ere, historiako argazkirik ezagunenetakoa izaten jarraitzen du. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Martxoaren 5ean, ostegunean, hitzaldi irisgarria euskeraz. Sarasate pasealekua, historia eta modernitatea, 3. Ponpeloko zibiboxean. Ostiralean, Iturramako zibiboxean, Femkultur zikloaren barruan, dantza, antzerkia, umorea eta musika zuzenean Mar Gomezen eskutik, arratsaldeko 7etan, larunbatean, Femkulturen barruan, Silvia Batetek erkas dantza ikuskizuna eskainiko du 7etan Iturramako zibiboxean. Eta igandean, leku berean baino goizeko 10etan eta 12etan, En Movimiento ikuskizuna egingo du. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian, horrela dio lerroburu nagusiak. Sánchezek ezetz dio gerrari eta beldur da haren ondorio ekonomiko larrien aurrean dagoela. Lehenengo puntuan, Espainiak ukatu egiten du Espainia militarki lankidetzan arituko dela AEB-ekin, etxe zuriak dioen bezala. Bigarren puntuan, Brusela beldur da prezioen igoera baten aurrean, naiz eta burtsak beherakada moteltzen ari diren.
Gorriz, UPNako 8 mediku praktikatzailek Sri Lankan jarraitzen dute aire espazioa itxi ondoren. Argazki nagusiaren titularrean, ekintzailetza zientifikoa, teknologikoa eta digitala. Hirugarrena, UPNan inauguratu eta Elsarioko zeinekin batera kudeatzen den espazio berria, ikasgeletan eta laborategietan sortutako ideiak teknologia enpresa bihurtzeko sortu zen. Tartean, inorrezen arriskuan jarri gertakarietatik kanpo. Gobernuaren ordezkariak berriro defendatu du Osasuna Real Madrid partidaren ondoren poliziaren jarduna. Eskuineko berrietan, ustelkeriaren aurkako fiskalek salatu dute belate bermerik gabeko moduan eman zutela. Ezkerreko berrietan, 4 zentrok pai eredua utziko dute, eta beste 4 utzi dute jada. Amiantoaren eraginpean egoteagatik hildako BSH-ko langile bati alargun pentsioa emango zaio. Ondoren, Iruñak Soto etxea lorategintza zentro bihurtuko du. Azkenik, Voxen ezezko iruzkinak Guardiolaren inbertsioa gelditu du Extremaduran. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Sánchezek gerrari ez kanpaina berpiztu du eta Trumpekin duen aurreikuspena mantendu du. Espainiak AEB-en adierazpenak ukatu ditu, ez da gatazkan lankidetzan arituko. Irudi nagusian, hainbat auto depositua betetzen atzo Tailuntxe Industria Parkean. Honen lerroburua, gasolinari beldurra. Bere prezioa izugarri igo daitekeela dioen albisteak gasolindegietara joaten diren pertsonen kopurua handitzen du. Eskuineko berrietan, ustelkeriaren aurkako taldeak belateko tuneleko lanen baliogabetasuna berresten du. Ondoren, presio taktiken ondorioz dirulaguntzak ematen direla agerian geratu da Iruñean. Azpian, jazarpena salatu dute Zintruenigon adingabe baten heriotzaren ondoren. Goiko berrietan, takonerako hegazti itxigabeak. Bestetik, El Pumak agur esaten du 2 urteko borrokan ibili ondoren. Azkenik, ordezkariak El Sadarreko polizia babesten du. Berria egunkarian aldiz, honela dio lerroburuak. Euskal Herriko 3 gazte hil dira Espainian, pasabide batetik amilduta. Lehenengo puntuan, herenegun gertatu zen istripua Santanderren, eta 5 hildakoen artean Barakaldoko 19 urteko 2 neska eta Balmasedako 21 urteko mutil bat daudela jakin zen atzo. Bigarrenean, El Billarko 19 urteko emakume bat zaurituta eraman dute ospitalera, eta desagertuta dagoen beste neska espainiar baten bila ari dira kostaldean. Argazki nagusian, Mikel Oyarzabal zaleekin gola ospatzen, atzo Anoetan. Honen titularrean, Realak jokatuko du kopako finala. Beheko irudian, torpedoaren leherketa, AEB-ek zabaldutako bideoan. Indiako ozeanoraino eraman dute gerra AEB-ek. Ondoan, ertzainek kamerak itzalita zeuzkaten Sestaon atxiloketa batean izan zuten liskarrean. Jarraian, Europako erosi proposamena apaldu egin du Europako batzordeak. Azkenik, Euskal Herria baterak martxoaren 28an ospatuko du aberri eguna, Lizarran. Goiko berrian, Matxitxakoko gudua, Javier Olabeagaren lekukotza. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Feijóok EAJaren eta PPren zuzendaritzaren arteko hurbilketa berretsi du Bilbon. Alberto Núñez Feijóok, PPko presidenteak, atzo Bilbon EAJara hurbiltzearen eta alderdi jeltzalearekin komunikazio eta errespetu harremana izatearen alde egin zuen, duela gutxi Aitor Estebanekin hitz egin ondoren. Argazki nagusian, Oyarzabalek erabaki du derbia eta Real Sociedad finalera eraman du. Eskuineko berrian, Euskal Herriko 3 gazte hil dira pasabide batetik erorita Santanderren. Beheko berrietan, batetik, AEB-ek Iranen aurkako itsasgerra gogortu dute. Bestetik, gobernuaren ordezkariak El Sadarren poliziaren ekintzak babesten ditu. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Nor naizen baneki, artedrama eta axut konpainiek indietako artedrama ikuskizuneko 3 artista elkarrizketatu ditu zuzenean. Simon Fuchs, zuzendaria, eta Aline Etxeberri eta Oier Zuniga aktoreak. Elkarrizketatzailea,
Mailalen Uarte eta Inar Iraizotz Euskal Herria Irratiko esatariak. Ikuskizuna martxoaren 12an taularatuko dute Iruñeko Gaiarre antzokian. Eskuineko berrietan, goian, Edurne Azkarate. Laguntasunari buruzko pieza bat da Heriotzak Eduardo du izena. Susa argitaletxeak luzatutako proposamen batetik sortu den Heriotzak Eduardo du izena, poesia ez errezitaldia ekarriko du Formol konpainiak ostegunean Iruñeko geltokira. Azkaraterekin batera, Intza Alkain eta Mikel Ibargurenek osatzen dute Formol. Behean, klase zapalkuntzak gizatasuna kentzen dizunean. Anthony Hopkins eta Emma Thompson aktoreen The Remains of the Day filmaren inguruan mintzatu da Itxaso Jauregi proiekzio gelaren atal berrian. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Kaixo eta ongi etorri gurera Itziber, zer moduz? Ongi esango dugu. Bueno, gaurkoan sortzen elkartetik edo eragiletik zatoz, orain aurren matrikulazio garaia, degula datozen egunetan, okerrez banago, konta eguzu pixka bat zer den sortzenek egiten duena? Bai, datorren astean, 9-tik 13ra, izango dituzte, 3 urteko aurrak dituzten familiek, beraien autua egiteko, ez? Ze eskola mota eta ze hezkuntza mota eskaini nahi dien bere txikitsuei. Eta sortzen, garenez D eredu publikoko federazioa, hau da ordezkaritza, ez? Guraso elkarte eta ikasleen ordezkaritza, D eredu publikoan matrikulatzea aholkatzen diegu. Zuentzako eragile bezala edo D eredua ordezkatzen duzuen elkarte bezala, aurre matrikulazioa momentu garrantzitsu bat da? Bueno, esango genuke familiek batzuetan guraso izan aurretik ere ja autua egina dutela, baino bai, euskeran aldeko kanpaina bat gehiago da, urte osoan elikatzea saiatzen garena, eta garai honetan izaten gara, azken bultzadatxoa edo zalantzatan oraindik daudenentzako, aholkuak edo behintzet gomendioak ematen ditugunak. Eta ze gomendio, ze aholku ematen diozue familia bai? Urtengo kanpainaren leloa da etxeko txikiak D eredu anitzenean, denon eskola guztiontzako euskera da leloa, eta leloak berak esaten duen bezala, ez? Euskerak ateak irikitzen dizkigu, aukera berriak irikitzen dizkigu, eta ikusten dugu gero, ez? Urteen poderion, autua egin duten familioiek bere onurak eta bere baikortasuna nola transmititzen diguten, ez? Hori guretzako garrantzitsua da. Eta azken egun hauetan, Nafarroako egoera ikusirik, ez? Zonaldeka gaudela banatuak, tokatzen zaigu zonalde diskriminatuan, hainbat hitzaldi edo familiei beraien zalantzak eta argitzeko hitzaldiak eta ematea. Larragan egin zuten, Oibarren izan gara, Mendabian izan gara, Oliten ere egin dute, hainbat herrietan egiten ditugu gure hitzalitxoak edo gure tailerrak famili berri hoiekin eta alduguna zalantzak eta argitzen saiatzen gara. Aipatu duzu, D ereduan izena ematen duten familia horiek nabaritzen dituztela onurak. Zer eskaintzen du D ereduak? Azkenean, euskera hizkuntza soil bat ez da. Euskerak ematen diguna da gure kulturarekiko atari bat, eta azkenean euskera biltzen gaitu komunitate edo gizarte talde batean, ez? Azkenean kohesioa ematen digu, berdintasuna ematen digu, eta hori oso garrantzitsua da. Eta baita ere, urtengo kanpainan, iaz bezala eta azkenek urteetan bezala, famili migratuei aipu berezi bat edo kinu berezi bat ematen diegu ikusten dugulako, ez? Auzo eta herrietako jolastoki askotan zer gertatzen ari den eta ikusten dugula euskerazko eredua aukeratzeak batzen gaituela.
Zer hartu beharko lukete familiek kontuan aurre matrikulazio garaian, eskola edo eredu aukeratzerako garaian? Normalean gomendioa da bere herri edo auzoko eskola aukeratzea, horrela txertatzen direlako, ez, ingurune horretan. Eta mila arrazoi daude beste eskola bat aukeratzeko, proiektuak edo lantokiak edo beste azkenean famili bateragarritasuna ere oso garrantzitsua da eta horrek asko baldintzatzen du, baina guk argi daukagu herria egitea eta auzoa egitea oso aberasgarria dela. Gaur egun Nafarroan zein da euskararen egoera, imaginatzen dut, zonaldearen arabera oso diferente izango dela? Bai, zonaldearen arabera oso desberdina da eta autua ere egiterakoan desberdina da, ez? Iparraldean badakigu D eredua, egonkortua guztian dago, baina D eredua eskaintzen dela normaltasun osoz. Hemen Iruñerrian hainbat eskaintza ditugu eta askotan atzerritar hizkuntzei ere garrantzia ematen diegu, baina D eredu publikoak eskaintzen digu eta bermatzen digu ikasle eleanitzak sortzen ditugula. Zer ekarpen egiten du kanpoko hizkuntzei ere lekua emateak? Azkenean badakigu, ez, famili migratu asko eta asko ja badatoz eleanitzak dira, berez, eta asko badute baita hizkuntza gutxitu bat beraien hizkuntzetan. Beraz, ona iristen direnean eta ikusten dutenean euskara ere hizkuntza gutxitua dela, horrek ere bere hurbiltasuna eta lotura sortzen die. Nola kudeatzen da Nafarroan dagoen aukera desberdintasun hori zuek bezalako talde batean? Zonalde diskriminatuan da gehien arazo edo oztopo gehien dituguna eta azken urteetan ja badira 13 bat urte D eredua zabaltzen hasi ginela eta azken urteetan gure gara etortzen diren familiak edo herritarrak entzun eta bide bat eskaintzen diegu, ez? Aurten lortuko datorren astean izango dute lehenengo aldiz D ereduan matrikulatzeko aukera, bai Faltzesek, bai Oibarrek, eta hurrengo urterako ere baditugu beste herri batzuk, ate joka, ez? Bada prozesu bat eman beharrekoa, eta orain udaberrian hasten gara urrungo ikasturterako, ez baizik eta hemendik eta bi ikasturterako bidea egiten. Eta, bada bide bat. Nafarroako hegoaldean, geroz eta jende gehiago izena ematen du D ereduan? Bai, badira kanpainak eta bagara hainbat eragile, ez? Eredua eta D eredua eskaintzen diegunak edo hurbiltzen diegunak, eta bai, egia esan gainditzen ari gara aurretik genituen oztopo edo estereotipo batzuk, bai. Imaginatzen dut horrek ere, zonifikazioaren kontra egingo duela eta zonifikazioaren eragina gutxitzen duela. Bai, guk oso garbi daukagu lege hori gainditu behar dugula eta lege berri bat behar dugula Nafar guztiontzat. Badaude familiak euskeraz ikasi nahi dutenak, baino ezin dutenak? Badaude familiak oso garbi nahi dutenak, euskeraz ikasi nahi dutenak, baino beraien herrian nahi dutenak ikasi. Eta badira hainbat adibide, hezkuntza departamentuak eskaintzen die garraio beka, jantoki beka eta horrela, baino lehenengo pisua duenak familiarentzat da herrian bertan ikasteak. Eta hori momentu honetan oraindik Nafarroan toki askotan ez da posible. Zuen, sortzeneko ardatz nagusienetakoa ez bada nagusiena edo, euskera normalizatzea da okerrez banago. Baina kasu honetan, etzerate Euskal Eskola Publikoaren sare bat zerate, ikastolak ez dira bertan sartzen. Ze bereiztasun eskaintzen du Euskal Eskola Publikoak? Euskal Eskola Publikoak hitzak esaten duen bezala publikoa da, eta familiei hainbat onura eskaintzen die, ez? Hor dago pixka bat gakoa. Egia da gero beste hainbat lantaldeetan ere ikastolekin elkarlanean aritzen garela. Eta momentu honetan euskera bultzatzea baldin bada gai nagusia, elkarrekin joango garela. Baina gure leloa momentu honetan horre matrikulan bai da eskola publikoan matrikulatzea. Euskerak zer ekartzen dio aurraren garapenari? Onurak ditu edo beste hizkuntza bat bestela? Euskera, printzipioz beste hizkuntza bat da, baina hemen bizigaren
komunitatean bizi garen heinean eta gizarteko parte garen heinean euskerak badu bere aldea edo, ez azkenean euskera ez da soilik hizkuntza bat, kultura bada, bizipenak ditu, baditu bere historikoki ere, bere urratsak eman ditu eta aukera bat gehiago, baino askoz gehiago da euskera. Bizitzeko modu bat da. Murgiltze eredua askok zalantzan jartzen dute. Zer esaten diozue diskurtso hori daukatenei? Bueno, murgiltzea guztion lana da, eta murgiltzea zaintzeko eskolan azkenean 15%ko zatitxo batean bakarrik daude, eskolak euskalduntzen gaitu, baino horretaz gain eskolatik kanpo ere kultura eskaini behar diegu, aisia eskaini behar diegu, eta horrek egiten du, edo horre bermatzen du murgiltzea. Hori galdetu behar nizun, aipatzen zenituen kanpoko herrialdetatik datozen jendearen hizkuntza gutxituak, eta hemengo euskera daukagu, hizkuntzak soilik hartzen dira kontuan edo baita ere kultura, folklorea, gastronomia? Bai, azkenean, zu eredu publikoan murgiltzen zarenean, eskolak berak kulturartekotasuna eta kohesio hori lantzen du, eta ateak irikitzen dizkie, geroz eta eskola gehiago daude, familiei ateak irikitzen diena, eta elkar bizitza eta elkar ezagutza oso aberasgarria da, oso garbi daukagu eta beharrezkoa da, eta bermatzen da baita ere. Bai, ez da hizkuntza soilik. Aipatzen zenuen, azken urteetan nolabaiteko goraka da nabaritu duzuela, edo jende gehiago, edo herri gehiago parte hartzen dutela, nola aurre ikusten duzu datozen urteak? Aurre ikustea zaila da, ez? Azkenean, badakigu jaiotze tasa hortxe daukagula, ez? Egoera sozioekonomikoa eta politikoa nahiko larria edo behintzat arraroan gaude eta etorkizuna ikustea zaila da, baina bueno, euskeraren langa hor gaude 30%-ean eta hor mantentzea espero dugu eta gorakada bat egiten baldin badugu, bikain. Zer dago zuen esku? Zerbait baldin badago zuen esku? Bueno, aurten egin dugu, zuek ere komunikabide bat zarete, baina egin duguna da kanpaina berezi bat Hego Ameriketatik datozen familiek entzuten dituzten irratsaioetan, eta hor kuñatxo batzu sartu ditugu. Zaila izango da hori neurtzea, baina, bueno, kinu bat gehiago da euskera ere beraiengana hurbiltzeko. Zenbat urte daramazkizue lanean honekin? Sortzen elkartea ia 40 urte betetzera doa, bai. Osea, eredua sortu zenean, hainbat guraso elkarte bildu ziren eta elkartea sortu zuten. Gaur egun asko entzuten ari naiz, pandemiaren ondoren gauza asko aldatu direla. Zuek nabaritu duzu diferentzia bat pandemiaz geroztik? Bai, pandemiaz geroztik oraindik ere baditugu momentu hartan hartu ziren erabaki asko gainditzeko, eta horietako bat izango litzeke eskoletako espazioak berreskuratzea. Erabaki zen momentu hartan eskola ordutegia edo espazioak ixtea, eta oraindik ere asko eta asko itxita jarraitze dute, eta eskolako patioak edo jolastokiak bizitza ematen dio eskolari eta hezkuntza komunitateari, eta horiek beharrezkoa dira. Familia askok esaten dute, esan dezakete, inmigranteen etorrerak haien seme-alaben euskera prozesu hori oztopatu dezaketela. Zer erantzuten diozue horri? Azkenean norberaren erabaki eta norberak eskaintzen dionaren arabera betetzen dugu haurroien motxila. Badugu komiki bat, Euskararen normalizazio planan, eta hor aukerak, hizkuntza desberdinan nora berazten ditugun eta nola elikatzen ditugun ikusten da, eta oso garbi daukagu lehen esan duguna, aixian eta kultur eskaintzan, eta ematen diegun, eskolaz kanpo ematen diegun eskaintza horietan, askoz ere gehiago sakondu behar dugula eta kontziente izan behar dugula. Naiz eta guraso euskaldunak ez izan, aixian kinuak eman behar dizkiogu eta gehien bat nera bezarora bitarte, esan eta askotan autua egiten dugu eta
guraso bezala, batzuetan ikusten dugu antzerkia edo ikusten dugu ipuin kontalaria, baina ez diegu garrantzirik ematen eta hizkuntza hautu hori eskaintzea aurrei oso garrantzitsua da. Zein dira gaur egun dituzuen erronka nagusiak? Momentu honetan, datorren astean aurre matrikula kanpaina amaituko da, eta ondoren ja ari gara sortzen jaiarekin buru belarri, eta maiatzaren 17an egingo dugu takoneran, iaz bezala, sortzen jaia izango dena hezkuntza komunitatea batzen duen jaia, eta hortan ari gara baita buru belarri, eta baita gurasoentzako formakuntzak, eta egunero sortzen diren beste hainbat oztopo, kezka edo gaietan lanean ari gara. Zer izango da, jakin baldin baditeke sortzenen jai hori? Urten momentuz, azkeneko urtetan egin dugu Euskarantokira, espazioa eman dieguna ikastetxeei, holtza gainean aurrak euskaraz aritzeko. Aurten momentuz ez dugu hori ia baztertua bezala ematen dugu, baina bai nahi dugu kale jira bat iaz egin genuen bezala Iruñako kale nagusiak eta Alde Zaharra zeharkatuko duena antolatu, eta konerara bitarte, euskerari ere ikusgarritasun bat emateko, eta gero izango dugu bazkari herrikoia, musika jaialdiak, kantuz saioak, eta gero ekonomikoki ere pixka bat besteko edo, betiko tombola eta txozna eta jai giroan ospatuko dugu. Administrazioetatik nahikoa babesa jasotzen duzue? Nahikoa batzutan ez da izaten, baina bai, momentu honetan justu Iruñako udalarekin hitzarmen bat sinatzekotan gaude eta guztia da beti ere ongi etorria, bai. Bai, egia da momentu honetan Euskara Bideak ere baduela beste bide batzuk hitzarmenak eta betetzeko eta hainbat proiektutan parte hartuko dugula. Erronka eta helburuak alde batera utzita, helburu bezala utzita, zeintzu dira dituzuen oztopo nagusiak? Pandemia ondoren lehen esan duzun bezala, oztopoetako bat edo da pixka bat gizartea nola mugiarazi, ez? Gizartera iristea. Hori bai da erronka bat, eta ikaskomunitateari edo gurasoei luzatzen diegula deia parte hartzeko. Zer behar du Euskal Eskola Publikoak indartzen jarraitzeko? Komunitatea batzea azkenean, guztion elkarlana da. Gu gaude figura batzuk lanean, baina gure lanaz gain behar dugu eskoletan bakoitzak bere komunitatean zabaltzea mezuak eta lanean aritzea. Elkarlana sustatu behar da bai. Orain datorren astean aurre matrikulazio garaia daukagula, zalantzan dagoen familia bati zer esango zenioke? Euskerak gehitu egiten duela, beste hizkuntzak bermatuak dituela eta bat gehiago, ate gehiago irikiko dizkiola D eredu publikoa aukeratzen baldin badu. Zergatik da garrantzitsua aurre matrikulazio garaian informazio osoa izatea? Azkenean hartzen duzun erabakia bizitza osorako erabaki bat delako. Izango duzu aukera aldatzeko batetik bestera, baina euskerazko hautua egitea bai iruditzen zaigu dela ate asko irikitzea etorkizunari. Bukatzeko azkeneko galdera bat botako dizut, nolako etorkizuna irudikatzen duzu edo aldarrikatzen duzu Nafarroako hezkuntza sistemarentzat? Nik esango nuke azkeneko 15-20 urteetan Iruñako kaleetan, geroz eta euskera gehiago entzuten dugula eta hemendik eta etorkizunera hori ere gehitzen jutea, azkenean polita da geroz eta hizkuntza gehiago entzuten ditugu, baina gure bildurra gainditu eta euskara normalizatu behar dugula. Mi eskerra Itziber etortzeatik, ezakit bukatu baino lehen azkeneko beste zerbait aipatu nahiko zenukeen. Hasiko garela aurre matrikula garaian eta erabaki hori hartu behar duten entzako aukeratzeko eredu publikoa, bere auzo edo herrietan edo tokatzen zaien eskoletan, eta ondoren jairako bolondresen bila gabiltzala eta jarraituko dugula gure sareetan eta xaxatzen jarraitzeko gure komunitatean.
Animola guztiarekin, animo aurre matrikulazioarekin, eta mila esker etortzeagatik Aitziber. Zuri, eskerrik asko gonbitagatik. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Eguerditik aurrera haizea ipar-mendebaldera aldatuz joango da, kostaldetik hasita, eta hodeiak ugarituz joango dira. Arratsalde gau partean zerua oso hodeitsu egongo da, zaparrada batzuk egingo ditu. Baliteke trumoitsuak izatea eta temperatura jaitsi egingo da. Hala ere, temperatura maksimoek berdintsu jarraituko dute. Ostirala, giro nahasiarekin eta ezegonkorrarekin dator. Zerua lainotuta agertuko da eta zaparradak egingo ditu. Euria edozein momentutan egingo du, baina gauean zaparradak ahulagoak eta bakanagoak izango dira. Mendebal osagaiko haizea ibiliko da, tarteka ipar-mendebaldekoa, eta temperaturak nabarmen egingo du behera. Maksimoak 10-15 gradu artekoak izango dira. Kaixo eta ongi etorri Borja gurera, zer moduz? Oso ondo, mila esker, berrirore gutaz akordatzeagatik eta, aukera hau emateagatik. Ateak irekita izango dituzue, badakizu hori. Bale, estimatuta dago. Gaurkoan, elkarren 18. ipuin lehiaketa, edo, ez dakit izenburua nola jartzen diozuen. Bai, badauka izenburu ponpoxo bat, ni askotan ez detena oso ondo akordatzen ere, da, 18. elkar ilustrazio eta ipuin lehiaketa, hori da berezko titulua, Ondo azaltzen du zer den. Bai, hori da, ondo saiatzen geha, ondo azaltzen. Egia da, hor ez dakit, egunen batian gehitu beharko jogula, eta komikia ere, zeren komikia ere azken urteotan erantsi genuen lehiaketara, baina arrakasta handiz gaina, eta egunen batean emango jogu buelta bat. Aipatzen zenuela azken urteena, dagoeneko 18. edizioa, azken 17 edizioetako ibilbidea zer moduzkoa izan da? Bistan dago, 18 ekitaldi segidan antolatzeko pandemian ere, etxeetik eta, denok gogoratzen geha, zizan zanua, baina ez etengabe 18 edizio, norbaitek esango luke, ja heldua gehala, txiste txarro hori eginaz, 18. urtea, eta balorazioa ezin hobea. 18 urtez segidan horrelako ekitaldi bat eta atzean behar duen estrukturagatik arrakasta behar du bai ala bai. Eta gure balorazioa ezin hobea. Normalean urtero bataz besteko 10.000 inguru esan behar nu, baina partaide eukitzen ditugu, hori pozez eta harrotasunez ospatzekoa da, 18. edizio hau. Gaur egun, hasieran zen dituzten helburu berdinak dituzue edo aldatu egin dira denborarekin? Berdina dira eta beti eta barkatu nire txuleta karri dut eta berdina dira, funtsean berdina dira, eta Elkar Fundazioak, normalean gure frasea daukagu esate du. Elkar Fundazioak aurren eta gazteen artean irakurletasuna eta sormena bultzatzeko lehiaketa hau antolatzen du. Eta, funtsean, ikusten dugu helburua berdina diala. Egia da, denboraren poderioz, findu dugula pixka bat egiteko modua. Eta gero eta eskarmentu gehiago daukagula, eta hori pixka bat horrelako barkatu izan mogoioia handi bat antolatzekoan nabaritzen da. Urtearen eskarmentua, urteen eskarmentua. Aipatu duzu, 18. edizioraino iristeko arrakasta izan behar dela, balorazio ezin hobea ematen diozuela, zer izan du lehiaketa honek hainbesteko arrakasta eta horren jarraipen ona izateko?
Ba ez dakigu, eta behin baino gehiagotan pentsatu dugu, analisi hori egin dugu, eta asko esate izango litzateke ondo antolatutako lehiaketa badela, bale, bien, izan daiteke, egia da eta berriz esaten dut, lehiaketa honen atzian profesional asko dago implikatuta eta eskerrak horrei, suerte okitza egun. Suertea, arrakasta edo, eta lehen esan deten bezalaxe, 10.000 partaide kudeatzea eskatzen du infrastruktura minimo bat. Eta ez dakigu, suposatzen dut, asmatu degula, ze tekla jo behar dan, egila da, aurrak eta gazteak badaukate sormenarekiko nahia hori ez, eta gu behikulo hau jartzen diegu eskutan, beraren sormena eta sortzeko gogo horrei eukitzeko edo ekiditeko. Nik uste dut hori dela, hor dagola, nik uste dut gazteak, denok ez, sormena bultzatzeko, sormena egiteko, zerbait sortzeko beharra daukala, eta guk horrelako aukera bat emate jogunean, perfecto, ez, nik uste dut zea guztiak jartzen diogula, baliabide guztiak jartzen ezkiogula, emate jogu, aukera bai batzuei sormena arkatzez adirazteko, margoz adirazteko, beste batzoi historio bat sortzeko, eta helduenei bilak ustartzeko, komikin bitartez, historio bat marraztuaz. Nik uste dut hori dela azken finean arrakasta horren funtsa. Aipatzen zenuten, partaidetza azken urteetan izugarria izan dela, orain ulertzen dut 10.000 partaide horiekin. Datu horretaz gain, badago beste daturen bat azpimarratuko zenukeena? Anekdotarioaren zean, eremua murbilduko gineke, baina aurten badaukagu anekdota potente bat, partaidea anitza da, Euskal Herriko txoko guztietatik jasotzen ditugu obrak, baina aurten jaso dugu dei bat, mezu bat noski, esanez, ez dut gogoratzen eta barkatuko ikusten bali mago, baina ez dakit uste Bizkaitik, herri batetik, bere garaian ikastola batetik parte hartzen zutela, gela guztia, baina aurten irakasle hori Australian, edo gutxienez Nueva Zelandan dagoela, eta baimena eskatuaz ea bai klaseak ematitu, suposatzen euskarazko klaseak ez zituen oso ondo argitu, eta bera parte hartu zezaken eta noski baietz. Berez nik uste honekin muga guztiak hautsi ditugula. Munduaren beste puntatik baita ere parte hartzen gure lehiaketa xume, baina maitekor honetan. Justo galdetu nabarren dizun, ea zein lurraldetik jasotzen duzuen partaidetza ginen, imaginatzen dut ez dela Australia edo Zelanda berritikan. Ondo esan dizudan bezala, Euskal Herriko txoko guztietatik, Adurretik Ebroraino. Euskal Herria osoa berbaitan, eta egila da. Ez dakit, estadistikak hor daude, Nafarrotik asko. Asko benetan. Importantea da jasotzen dugun partaidetza. Gipuzkoa, Bizkaia, Araba eta noski iparralditik ere eta txoko guztietatik esan dezakegu, Euskal Herriko txoko guztietatik jatzo ditugula gazteen obrak. Agian pixkat galdera zorrotza da, baina esango zenuke lurralderen batek badaukala maila altuagoa besteak baino? Agian ezin dezu erantzun. Ez, esan dizudan bezala nik uste estadistikei begiratu beharko geniokela ikusteko urtez urte nora jundian sariak. Baina ez dut uste, eta benetan diot, ez dut uste, errexe esango litzateke netzako esatea, Nafarroatiko berenak, Baina ez, uste dut oso parekatxua dagoela. Ez zain beste lurraldetatik, baina bai esango nukenik txikienak dirala gehien sormena ez dakit nola, sorpresa handienak ematen dituztenak. Gozada bada, hor
komentatu duten bezala, badago hor ekipo handi bat, eta epaimaila eta guzti hori, eta beti ikuskutsatzen dugu, eta beti juten gara, eta beti ikusten dugu, nola egiten duten galbaea, eta guzti hori, eta oso harrigarria da ikustea txikienen sormen kapazidade hori. Gero noski, adinen gora zoazen einean, ikuste duzu baita ere, landuagoa da gora, eta askotan inkluso, esate ez dute, epaimaiak profesionala dira, ez? Eta esatute, kontxo, badaude batzuk, ojo, ja ikuste zula ze bidetik dijoazten, eta aberasgarria da benetan. Horregatik esate dizut, lurraldea baino gehiago, nik esango nuke adinarekin zerbait esatearren txikien ariala sormenarekin gehiago jolaste duten. Imaginazio askena izango dute ere. Bai, librena, erabat. Teknika maila, bueno, ez adinarekin dijua ez, baina bai sormen hori nola jasotzen duten informazioa eta ze nolako buelta emate joten, eta ikusgarria, beti sorpresa baten ematen duzu. Urteetan zehar, partaideen perfila aldatu egin da? Ez, zeren guk oso zuzenduta daukagu klaseekin adinarekin, ezta? Nahi esan, gure baita ere asko laguntza jasotzen dugu ikastolen gain, oso zuzenduta dago baita ere ikastoletatik parte hartzeko eta adinarekin, iten dugu pixka bat kurtsoetara zuzendu. Berriro txuleta hartuko dut eta kasu hauetan baita ere, hasten geha lehenengo mailatik, diala HH lau eta HH bost, lau eta bost urteko tarte hortan, gero LH bat eta LH bi, sei eta zazpi, LH iru eta LH lau, zortzi eta bederatzi. Eta gero pasatzen geha bigarren hildora, LH bost eta LH sei, 10 eta 11, DBH bat eta bi, 12 eta 13, eta azkenekuak komikia iteutenak DBH iru eta DBH lau, 14 eta 16. Komikia soilik azken adintarte horretarako da? Bai, helduenak ez. Behar du pixka bat, komiki gintzan badauka komikintza bera, ez dugu esango zailagoa denik, baina behar du histori bat landu, gidoi bat landu, gero marrazketa egin, heldutasun minimo bat behar du hortarako, ez? Zein da jasotzen duzuen gauza nagusia, hau da, ipuinak jasotzen dituzu gehiago, ilustrazioak, imaginatzen dut komikiak adintarte hortan soilik egin ez direla izango gehiengoa, naiz da aipatu duzun asko jaso dituzuela. Bai, hortarako, eta uste marimena jazu, Marcos, ingoete pixka bat aurkeztu nola funtzionatzen duen, ez? Bai. Guk ilustrazio eta ipuin lehiaketa hau hiru ataletan daukagu banatuta, ez? Eta horregatik lehen komentatzen genuna, ez? Sormenarena bere atal nagusian, ez? Orduan, iteguna, hiru ataletan banatu, lehenengo atala izango litzateke ipuina ilustratu, aurrek eskolako ikasturtearen arabera, 3 maila hauetako batean parte hartzeko aukera izango dute. A maila, esan dugun bezala, 4 eta 5 urte bitarteko hortan, B maila, 7 eta 7, eta C maila, 8 eta 9. Horiekin behar dutena da, Txilikuk, Jesus Mario Laizola, punta-puntako Euskadi saria, zuzen ere, bere ezakiz ze urtean, baina, Euskal idazle potente batek, idatzitako tapiz berria ipuina ilustratuko dute. Orduan lehen komentatzen genuen, nola irakurtzen dute, jasotzen dute informazio bat, ipuin bat, eta gero zen nolako buelta emate joten, oso ikusgarria da. Bigarren atal hortan, hildo hortan, ilustrazioa ipuin bilakatu, aurrek eskolako ikasturtearen arabera, 2 maila hauetako batean parte hartu ahal izango dute. D maila, 10 eta 11 urte bitartekoak, eta E maila, 12 eta 13. Hauek, inberduena da Iñaki Olgadok, baita ere ilustratzaile profesional handi batek egindako ilustrazioarekin ipuin bat osatuko dute. Euskaraz, lan guztiak, ordenagailuz, eta horreldi bakarrean idatzia aurkeztuko dute. Ekarri den nire txuleta baita ere, kasunetan, da Iñaki Olgadok, gero hitz egingo dugu, baita Iñaki Olgadok da aurtengo kartelaren eta iruditegiaren egilea, eta bineta sugerente hontan oinarrituz,
istorio bat garatu behar dute. Vale. Eta baita ere, hor ikusgarria da, noski nola ez, nolako historiak lantzen dituzte, baina askotan entzun diote Ipamaiari, hauek publikatzeko zorian daude, osea, bale, hau da, belaunaldi berria, idazleen belaunaldi berria. Eta hirugarren atala, panoramika osoa hartzen dugu horrela, da komikia sortu. Noski, gazteek eskolako ikastutaren arabera, maila honetan parte hartu ahal izango dute. F maila, maila bakarra, DBH 3, DBH 4, 14-16 urteko bitarte hortan. Hauek, eman behar dute, eman jarraipena, Iñaki Olgadok hasitako komikiari. Edo beronen gaian mantenduz, aurten kirolaz gozatu, sortu komiki hasieratik. Iñaki Olgadok baita ere, urtero bezalaxe, komiki hau hasi du, lehenengo binetak du, eta bueno, partartzaileak egin dezaketena da. Edo honei jarraipena eman, edo hasieratik hasi, baina hori bai, gaia mantenduz, eta aurten gaia da kirolaz gozatu, baina arte pixkate kulturalagoak zian gaiak ez, eta baina, bueno, egia da, kirolari tartetxo baten eman behar diogula, nahi genion eta eman diogu. Eta hori izango litzateke, azken finean, hildo nagusia, 3 ataletan, eta adinaren arabera, hildo batean parte hartu edo bestean. Esango zenuke, sortzerako garaian gazteak bide berriak aurkitzen ari direla, edo komietartean esan dezakegu jarraitzen dutela pasa den belaunaldien... Hombre, nik uste dut, lehen komentatu dugun bezala, 18 edizio dira, eta ikusten dira, ordenadorearen eragina baita ere nabaritzen da. Noski, hasieran dena eskuz, oso modu artesanalean eginda zegoen, gaur egun ikusten da baita ere, batzu, presaren poderioz, edo, teknikaren poderioz esango dugu, ordenagailuaren eskua ikusten dala baita ere. Eta teknikari buruz, hori ere aipatu daiteke, baina azken finean, marrazki bat egin, histori bat kontatu, edo komiki bitartez histori bat kontatzea, horren atzean dagoena beti bezalaxe, oain dela 18 urte, edo oain dela 100 urte bezalaxe, zerbait kontatzeko gogua dago. Orduan, teknika gu beti esategu, teknika libre, denetari jaso dugu, eta hori egila da. Teknika, behin jaso genuen, itxu baten burilez egindako marrazki genial bat, eta flipatu genuen, egila da, eta oso politia zen, eta esan duen, kontxo, bai, beste teknika bezalaxe, onargarria. Eta, horrelako detaileak, horrelako pasadizuak dira, pixka bat, horrelako kasu hauetan betetzen zaituztenak. Horrelako ekimen batek zenbaterainoko garrantzia du haurren eta gazten sormena garatzeko edo lantzeko? Oso galdera potoloa, ez naiz ni hori neurtu dezakena, baina nik esango nuke, noski, ekimen guztia, sormena lantzeko, bultzatzeko eta laguntzeko ongi etorria dela. Eta kasu honetan ikuste dut, asko esatea izango litzateke, zul hori kubritzea gatoz, ez. Baina bai laguntzea, bai bultzatzea eta bai gure aletxoa ipintzea. Aurretik aipatu duzu ikastetxeekin ere lanean ibiltzen zeratela. Bai, ezinbestekoa da beraien laguntza, ez? Eta zuzenean baita ere beraien, haien gana jotzen dugu, bidaltzen diogu gure mezua, bidalazten diogu gure materiala, eta baietan aberitzen da, zenbat lan ikastolen geletatik kudeatuta etortzen dena. Egia da,
sari bereziak ditugula partaide horientzako, gero sartuko gea ezea, sarietan, eta bai, noski, eta ikusgarria da baita ere zenolako paketea jasotzen ditugun gure egoitzan lan guztiekin, ez daki nongo ikastolako DH3 gela, tori, denga, lela guztia. Eskertzekoa da zen badakigu zenbait kasutan, hainbat gelatan tarte uste diotela lehiaketa honi kasuiteko, ez dakit, atxalde batean edo bitan, andereñoak edo irakasleak edo delakoa, esatu, venga, gaur lehiaketarentzako tartea. Eta guk eskerronez, baita ere, horrelako sari bereziak geleanentzako ipintzen dugu. Ikastetxeek laguntza handia ematen dute, familiek ze paper jokatzen dute? Baita ere, eta ikusgarria da baita ere, zeren, bakizu, lana jasotzitugu bai gure liburu den sarearen bitartez, egoitzera bidalita, fisikoki edo internetet bidez, gure webgunen bitartez, digitalki. Eta ikusten dugu askotan, familia beraren, izena-bizenak koizitu dutela, iruzpalau nahi arrebe, bidaltzen dutela bere lana batera, ez? Eta ikusten da, familien eragina. Nik uste dut bai, lehiaketa hau badaukala puntu hori, ez? Familiarra, ikastolen eskutatik, ez dakit nola esan, klasiko badala gurean, Euskal Herrian, eta jendea gogo sartzen dula, parte hartzen dula. Euskara sortzeko itura indartzen ari da? Nik nahi du pentsatu baietz, eta berriz diot, 10.000 partaide ukitzea gutxi gora bera, bada marka bat, eta ildortatik nik pentsatu nahi dut zerbaitetarako balio dula. Lehiaketatik, bertan parte hartzen dutenetatik, hortik kanpo jarraitzen dute askok sortzen? Bueno, nik uste dut grina daukanak. Eta bere lana fruitua ematen duen ikusten duen inean, afizioa sortzen dara, ez? Eta lantzen baldin baduzu, bai. Sariak eta banatzerakoan festatxo bat egiten dugu. Oso politia da benetan, jende asko biltzen geha, normalean Donostiko Ferminkaz Bueltoneko dendan egiten dugu. Eta sari banaketa hortara, sari banaketa aluso bat, baizik eta festatxo bat dana. Eta jende asko biltzen geha, eta hor ikusten duzu, hainbat familia, hainbat guraso ikuste dutela bere seme-alabek badaukatela sormenarako edo grina hori eta zaletasuna eta ona diala, ona izan daitezkela eta kontsultatzera etortzen dira eta nola ikusten dut, esango dirazu. Apostua total ingo nuke, zuek ikusi, gura zuek bezala, ze eziketa mota nahi dezuten zuen seme-alabentzako, baina normalean guk ikusi, biztan dago, zuen seme-alabak badaukatela potentziala, nolabait esateko, hortik aurrea, zuek ikusi, baina ematen da profil hori, ez? Ikusten dugu, ona dala, baina, bakizu ez, ikasketen zeari, betiko bertigori, hori galdetu behar nizu. Artistikoa edo... Alde artistikotik bizitzea esaten da ez dela erresa, gurasoei ez die beldurra ematen horrek. Guaindekan badago horrelako pixka bat, sesgo hori, sesgo minimo hori, baina nik uste dut gero eta gutxiago, nik uste dut gaur egun gizarteak badaukala heldutasun bat ikusteko bere seme-alabei ze nahi duten izatea usteko, ez? Beste garai bateko gehiagoan eta bakizu, ez? Baina honetaz bizi zaitezke? Bizi. Batzu behintzat ez dela gutxi. Aurtengo edizioak berrikuntzaren bat ekarri du? Ez, berrikuntza mantentzen dugu, oain dela urte batzuk hasi ginen eskema berri horrekin komikia gehituta,
Eta momentuz sistema berdina erabiltzen dugu. Lehen komentatu duguna, 3 atal horiek, ipuina ilustratu, ilustrazioa ipuin bilakatu eta komikia sortu. Ildo hortatik mantentzen dugu eskema. Nahi baldin baduzu, lehen esan dugu bezalaxe, parte hartzearen sariari egingo diogu tartetxo bat, baita ere, ez nuke nahi ahaztu, ikusi, hor da urtengo... Oso polita ilustrazioa bide bat, ez? Beti saiatzen gehan, klasiko bat gurera ekartzen, ez? 18 urte daramago honekin, eta bueno, beti hartzen dugu ipuin klasiko bat gurera eramaten, kasu honetan Peter Pan, baina Iñaki Olgadoreok esan zuen ez, baina Disneytik urrungo naiz, ez? Klasiko hartu, eta gila da, eta hartu zuen klasikoa irakurri zuen, eta bueno, hortik anatazun iruditegi hau, egia da, batzuntzako igual Disneytik ez dala gehiagi urruntzen, baina bai, berak esan zuen, ez denai Disneyrekin zer ikusirik eukitzea, eta ala sortu zuen, eta hau da aurtengo iruditegia, lehen komentatu deten bezalaxe, Txilikuk egin duen ipuina bere garaian argitaratutako ipuin bat moldatuta, pixka bat gurera ja ekarrita, eta hori dira bizutabe nagusiak. Eta bueno, saritaz ari bagea pixka bat, hala, nire txuletarekin komentatuko dut azkar, ilustrazio egiten duten artean, maila bakoitzeko A, B, C mailak, lehenengo saria, jolas hezitzaile sorta ederra, jolas hezitzaile sorta ederra esate dugunean, benetazko sorta ederra da, hor, gustatzen daigu, ez, jartzia dena, festatxoa egiten dugunean, eta ikustitu zaurrak, saritu, badakitelako, beraiena dala, eta tortzen dira. Sari banaketara juten direnak, ja badakite saritua dira. Badakite saritua dira, baina, ez denak zeren baita ere sorteoak eta egite ditugu bertan, eta saltxa pixka bat sortzen dugu. Eta komentatzen nuen bezalaxe, lehenengo ipuina ilustratu hortan, bi sari maila bakoitzeko, A maila, B maila eta C maila, lehenengo saria jolas hezitzaile sorta bat, eta opari txartela. Eta bigarren saria, beste jolas hezitzaile sorta ederra, eta beste opari txartela. Osea, bider 3. Bigarren zutabe hortan ilustrazio ipuin bilakatu gauza bera, D eta mailak lehenengo saria tablet bat, jolas hezitzaile sorta dela, noski adinari zuzenduta baita ere, eta opari txartela, gure dendetan edozer gauza erosteko. Eta bigarren saria tablet bat, jolas hezitzaile sorta dela, eta opari txartela. Osea, kasu honetan izango litzake, bider 2. Eta ja komikiaren atalean, beste 2 sari. Lehenengo saria table bat jolas hezitzaile sorta dela, eta opari txartela, noski opari txartelak gerotan diagoa dira, eta bigarren saria table bat jolas hezitzaile sorta dela, eta opari txartela. Eta horretaz gain, lehen komentatu duguna arabera, gelarentzako, ikastolentzako, ikastetxeentzako, laboral kutxari esker, baukagu bidelagun batzuk, eta aipatu behar diana, noski etxe guzti hauek, eta laboral kutxa eta irri lagunak kulba, Laboral kutxari esker, zozketaz 3 ikastetxe aukeratuko dira, kategoria bakoitzeko bana, eta bakoitzak 1.000 euro jasoko ditu. Nahi detenan gastatzeko, txango bat, materiala erosteko, edo zer batzeko, oso guztera hartzen dute. Noski, gela batentzako horrelako saritxo bat, toma, 1.000 euro, normalean txango bat ite dute, horrelako zerbait. Eta horretaz gain, ilustrazioa entregatzen duten ikasleen artean, pailazo baten ikuskizuna zozketatuko da, ikasgela osarekin gozatzeko. Bueno, ez dago gaizki. Eta hortaz aparte, Irrien Lagunak klubaren saria. Ilustrazioa aurkeztu duten ikasleen artean, Irrien Lagunaken aldizkariaren 3 harpidetza zozketatuko dira. Ikuste ez dute, holako festa horretan, badokagula arrazoiak ondo... Sari pila. Bai. Ez dugu nahi izatea hori bakarrikan. Eta baita ere hau aipagarria da. Epamaiak ez dute bakarrikan kalitate teknikoa behiratzen baizik eta. Baita ere, horratzean dagoen sormen kapazitatea, ondo posatzeko kapazitatea eta gozatzeko kapazitatea ere. Eta oso kontutan hartzen dute.
Epaimahaiak aipatu dituzula orain, badaukat kuriosidadea nola funtzionatzen duen, imaginatzen dut agian zu epaimahaiaz baldin bazara, ez duzula zehazki jakingo, baino ebaluazio prozesuak nola funtzionatzen duen, irizpideak zeintzu diren... Irizpideak eta ez dakit, baina ikusgarria da, nahi detezen, kasu honetan 3 epaimahai diferente daude, batzuk aurren taldean sartzerianak, ipuina ilustratu, galbae bat ite dute, eta bakoitza beraldetik, eta gero elkartzen dira azkenek irabazlea aukeratzeko. Gauza bera, ilustrazio ipuina bilakatu, noski, irakurrin behar dira. Hori izan behar, 10.000 parteidekin lan modukoa dago. Ekitata, kopuru garrantzitsuena ipuina ilustratzea da, hortan dago, baina ipuinak milaka etortzen dira, 100 milaka esango geluke, eta irakurri behar dira. Baita ere, lantalde bada, galbae bat ite dute, eta gero, elkartzen dira, azken irabazleak osatzeko. Eta komikiaren kasuan, gauza bera, agian komikiarena izango da momentuz, baina gero eta gehiago handitzen dihua, talderik urriena ez, baina baita ere gauza bera, komikia irakurri behar dezu, nota bat eman, galbae hori egin, eta gero dena bildu, azken txampa eta irabazleen izenak aukeratzeko. Badago lan talde potente bat honen atzean. Eskerrak, ez dute, Belkar taldea, bere baitan argitaletxeak ditu, eta hor profesional handia daude, honta dedikatzen dianak. Lanen kalitatea urtez urte hobetzen da? Gora bera daude, gora berak esango nuke, gora berak daudela, batzutan, ondo eta beste batzutan hobeto, ez? Urtearen, ardua bezala, ainadaren baitan. Eta zaila izaten da aukeraketa? Nik uste baiet, Nikola muturra jartzeet eta ikuste dut, badagola hor, bat bigarren fase hortan, galbaea, parametro batzu dituzte, eta pasa daitekeena, baina bigarren zati horretan, ez da baidak sortzen dira, eta normala denez. Eta zuentzako antolatzaile bezala, zer suposatzen du horren beste lan jasotzeak eta gainera badaudela lan batzuk, epaimahaiek esaten dutela hauekia argitaratzeko moduan daude. Zuentzako antolatzaile bezala, zer sentitzen duzu? Harek esan zuen bezalaxe, orgullo de satisfacción, bromak aparte, arrotasuna, noski, arrotasuna, eta ikustea, 18 urteren bueltan, erabat estabilizatuta dagola, eta suposatzen dut, 20. urte urrenara iritsiko galela, eta urtez arte, gutxi gora bera, partaide kopurua berdina lortze dugula, klasiko bat bihurtu da, nik uste dut Euskal Herri mailan zaharrenetarikoa izango dela, asentatuenetarikoa, eta guretzako bada arrotasun puntu hori eukitzeko modukoa. Nola irudikatzen duzu, lehiaketa hemen datozen 10 urtei begira? Gustatuko ditzaidake 10 urte begira, guaindikan, eta nik pentsatze baiet. Ez dakit, suposatzen dut, teknologi berriekin baita ere adi egun behar da, ez? Gaur egun eguneratu egotea ez da errexea izaten. Hori da, eta ia zenbait kasutan ia madarikatua, eta guzti hori zenbait kasutan, gauzak edan bezalaxe. Ez dakit, baina sorkuntza da. Eta erraminta hauek gazten eskutan uzten bali madezu, ez dago gaizki. Gure bidea egin dugu. Eta hemendikan 10 urteetan mantentzen bali madugu lehiaketa hau, hemendikan 10 urteetan Euskal Honin egon gora izen, baina suposatzen dut arrotasuna guandikan historiaren partaide nahizein einean mantenduko dutela. Teknologiak aipatzen ditugula, esango zenuke paperezko lanak arriskuan daudela teknologia berriekin? Edo indartsuan jarraitzen dute? Ez dut uste.
egongo dira moda handiago, txikiago, baina analogismo bat itxarren liburua, deno pentsatzen gunun liburua desagertzera kondenatuta zehola. Gaur egun esango genuke pizkunde bat dagoela, ez? Eskerrak gaina, ez dut uste papera komikiaren baitan ikusten da, komikia baita pentsain bat tableta horrelako artilugioekin pentsak genezake desagertzea kondenatuta dagoela edo zegoela, gaur egun komikia, paperezko komikia, betiko komiki honi, badauka baita ere suspertze bat, eta gu pozez. Bueno, Borja, pixkanaka bukatzen joango gara, luzatu baino lehen. Galdera bat egin nizun, lehenengo aldiz parte hartu nahi duen gazte bati edo gaur bati, ze aholku emango zenioke? Bueno, beldurrik gabe aurkeztea, bere burua aurkeztea. Noski edozein atala dela, bere burua aurkeztu dezala beldurrik gabe eta gaina gozatzen, eske benetan berriro diot, ez da inbeste ze, nola esango gunuke, profil tekniko izugarri bat bilatzen dana. Ez, ondo pasatzeko gogoa, sormen gaitasun minimo batekin, eta bere burua aurkeztea, eta horretarako bide asko ditu. Edo fisikuki gure liburu dendensaretako dendaren batea ematia, gure adunako goitzara bidaltza, edo errexena gure webgunean sartzia, eta hori ikusiko du banerra, eta horren bitartez, sartu dezala, eta instrukzioa jarraitza, eta oso errexa da, bere bai irudia, bai historia, bai komikia bidaltzeko modua. Orain, ze esango zenioke, irakasle edo guraso bati zalantzan dagoen egoera batean? Bi bide ditugu. Bata, esatia, ze hona den horrelako erramienta bat gazteen sormenari bultzadatxo bat egiteko, eta beste aldetik gogoratu saria ez da lamakala. Bukatzeko, Borja, azkeneko galdera. Ze mezu bidali nahi diozu euskal gizarteari ekimen honen harira pixka bat? Horrelako ekimenak ez guk antolatzen dugulako, baizik eta benetan pentsatzen dut ongi etorria diala sormena eta irakurretasunari bultzada bat emateko, eta kasu honetan guk antolatzen duguna, baina beste donork antolatuta ere ongi etorriak izan daitezke. Mi esker etortzeagatik, Borja. Zuei tartetxo... Bukatu baino lehen beste zerbait, aipatu nahi badezun? Ez, eskerrak eman zuei, urtez urte hemen gaudelako gauza berarekin, eta urte askotarako ere mila esker. Hala bedi, mila esker zuri, hurrengo arte. Eskerrik asko. Etxe bakoitza bakarra da, hipoteka bakoitzak ere halakoa behar luke. Laboral Kutxaren hipoteka erosoa, aukeratu noiz, nola eta zenbat ordaindu. Informazio gehiago laboralkutxa.eusen. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.